ongi etorriak Cyborg Click saio berrira. Norbait zoriondu edota agurtu nahi duzula? Herrietako kaleetan zehar, ibiliko gara, zorionak saltzan, jartzen jentearen artean. Hurbildu zaitez eta hartzazu parte! Hemendik ibili dira, portu zaharrean da lameran, eta ondo, bai, epai, guztuzela zorindu nonor, torri nase, nonori bota zorion agurrek, emaztiri seme alabari, zorizonan norentzako? Norentzako, ez daipa, zorizonak emateko, beran egune dala. Ez, beren ez, baizik eta zure familiarren bat edo, nonor, zorion dut nahi bazu? Zorionak, danori. Danori, eta zeure izena, zein zeure izena ba? Iñaki baitxe? Iñaki, zenda ez ari parentik izango? Horrek dana guztiek izan dut Iñaki. Dana dire Iñaki. Bai, hone baltza guztiek. Paixak, Iñaki, eurra eta Iñaki atzera. Bueno, mila esker Iñaki ba, urrengora arte. Onatu zori ez. Ba, bueno, hemen buelta-bueltaka ba, bitzer. Hori zoten da. Enbiko da? Bai, horixe, bai. Bale, Iñaki ba, esker mila. Bueno ba, besterik gabe, goazen ba urrengo bideoklipari aurrera ematera. Torbera, pixka bat handiagoa, Aragoko hortzaroa, pixka bat handiagoa. Azken bidaia da bera, topo egiten badugu, musu bat eta aurrera, iritsi naiz
ametxera, musu bat eta aurrera. Bueno, izan ere, nire perfil hona eskerrekoa da, zuri bize die. Ni bizek, bai. Así que igual dutzu non egon. Total etxure honi enauela. 75 urtegaz. 75 ja, Ba, behitu ba. Fíjate, nire preguntetxue da, 75 urteko Andra hain zoragarritzek bere izena zelan deko ba? Ba, bertxe. Mertxe, bueno, ondo urte askotarako. Eta galderie da, zuretzako Bermion zein tokirik politzena, zein izango litzeteke lekurik zoragarrizena enkantadorietan-netarikoa? Ba, niretzako hain politzea da dana, talamandi da politze. Lameri be bai. Ondartzi daku txikitsue baitire. Bai, niretzako zoragarrize Bermiolako ez da inon be. Ui, honek berrondize die gero, Da, daku mendize, itxosue, hiru porto dakuz, el puerto de tierra, mar y de todo. Así es que... Bueno, postenaz, ez que ni Gernikako izen da, ez etxeot Bermio, baina galderatzu bete mitzut, ikuspuntutuik edo kurioside pleizi, ondartzien non dau? Zera, bakizo bidien, daku, listo. Kala txikitzu da, bai total politxe da. Ondo. Eta, bueno, jak hemen zauzen apurtxu bete engo gune da, tiretu aritzik eta norbait zoriontzeko, hau da, zure biloben seme alabari zorion agurrak, maitasun agurrak, nork edo untxen lasterrengo deuni zorionik? Ba, untxen lasterrengo dau zorizona neurelo bie, hauri dana, agurtzane, enzima bizide Algezira zen, etor da pasaten egun batzu Bermiora, eta hilin hogeta irun itzen dau zorizonak, bai. Joizuz, agurtzane? Agurtzane behitia, son. Zorionak agurtzane! Bueno, eta ze abesti nahi duzu berarentzako jartzi, Kasianoren zorionak edo ez basu nahi duzu? Zorizona, zure urte betetxean zoriona. Hor deno galtzik gara beti, hor letrik oso zaili da jarritxe esker mila emertxe eta zorionak guztioi. Hande denak barka, bai, rian ze, hande jo kaliente zaten da moduen. Bueno, ikusi dozue, zorion agurrak bere bilobarentzako eta nola ez, Kasianoren zorionak abestiarekin ususten zaituztet. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak. Belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Berriro zera urtek betetze da, aita mata senideak zorion zuzera. Pozak txoratzen atorniede gaur zure etxera, maitasun lodeak zuretzako ekartzera. Maitasun lodeak zuretzako ekartzera. Pozak txoratzen atorniede gaur zure etxera, maitasun lodeak zuretzako ekartzera. Maitasun lodeak zuretzako ekartzera. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak. Belarritik tiratzean zorionak da musuak zuretzako. Belarritik tiratzean zorionak da
musuak zuretzako. Gaur bezalaxe opa dizugu urtetik urtera, osasun onarekin bete azkarraintzeko aurrera. Berriro ere pozak txoratzen etorriko gera, maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Berriro ere pozak txoratzen etorriko gera, maitasun loreak zuretzako ekartzera. Maitasun loreak zuretzako ekartzera. Ay. Apa, uy, he interrumpido, Perdonen. Bueno, tu nombre, zuri izena zein je? Ahmed Yusuf. Uy, zelan? Ahmed. Ahmed, oye, encantado. Eta zure izena, tu nombre? Naiz. Yusef, eskerrik asko, mila esker. Bueno, galdera da. Bermioko, zein toki izango litzateke zuretzako erakargarrienak? Parte de Bermeo, ¿cuál es el trozo que...? Bermeo berria oso polita, hemen portoa eta Talaiako, Tala eta Bermioko portua izango litzateke hemen kamioaren zarat eta guzti. Eta bigarren galdera, bigarren galdera, da, nori botako zenizkioke zorion agurrak? Nor zorion nahiko dozu, kasu honetan, a quien le felicitarías? Nire famili eta gentean Urdaibai, gorra Urdaibai. A toda la gente de Bermeo. Bermeoko gente guztiari zorion agurrak, bale? Gozategiren Kalambreak abestiarekin zorionduko ditugu guztiak. Vamos a felicitarles con la canción de Gozategi Kalambreak. Bai, oso ondo. Vale, pues oye, muchísimas gracias, eskerrik asko, esker mila. Ai, hemen zaude, bai, hemen zaude. Bueno, ikusten duzu, bijok, hemen Kalambreak Gozategiren abestiarekin, Bermeoko herri guztiarentzako, eta batez ere, beraren familiarentzako. Agur! Astelena biharamun, ezinez lertzear nago, sabeleko kalambreak, ezin dut gehiago. Kazer ondo pasatu nun, ura gaua atzokoan, denbora luze batean, gogoratzekoan. Nauela zafarra on bat botatzeko aitzakirik enu falta zazpi egunetatik behin izaten da larun bata. Formal ibiltzen ez baina begira gauzak zer diran, 22 gara gardota lau gintonik segidan, azkeneko Coca-Cola kalte egin ote zidan. Astelena biharamun, ezinez lertzea nago. Parte
naizela pasatzen, naizela pentsatzen dut maiz. Aukera sortzen denean berriz kuergara joango naiz. Astelena biharamun, ezinez lertzean nago. Aste burutan badakizu, etxean gelditu. Ta zer ondo pasatu nu, ura gaua atzokoa. Nire partetik goraintzia, tripako minari. Astelena biharamun, ezinez lertzean nago. Sabeleko kalambrean, ezin dut gehiago. Ta zer ondo pasatu nu, ura gaua atzokoa. Denbora luze batean, gogoratzeko. Bai Bermiotarrak, bai Gernika, Busturialdea, Urdei, bai Guztia eta Bizkaia nola ez. Hemen ditugu beste bi neska bi mutil kasu honetan, zure izena? ¿Qué dices? No te entiendo. ¿Y por qué no puede? Porque son catalans. ¡Ah, son catalanes! Pues yo también sé hablar catalán, ¿eh? Bueno, ¿cuál sería en este caso el sitio más bonito de Cataluña, iba a decir, ¿no? De Bermeo. Pues al port. Al port, que és el port, eh? No és Sant Juan de Castellugat, eh? No. El port. Bueno, va, això, el que tu has dit, va. Vinga, va. Això, Sant Juan de Castellugat. ¿A quién le felicitarías nori egingo zenizkioke, un poco de sevillano, nori zorionduko zenizkioke zorion agurrak? ¿A quién le felicitarías, en este caso, lo que son los cumpleaños? ¿Cómo? ¿Repite? Y eso que estoy hablando el catalán, que es que no me emplee. Yo de catalán no sé yo, ¿eh? Bueno, lo repito más despacio quizás, ¿eh? ¿A quién le felicitarías los cumpleaños? ¿Los cumpleaños? O una felicitación, o a Machu te quiero un montón, o mi hijo porque cumple los años no sé cuándo. Claro, a mi madre y a mi tía, mi primo... Al primo que le... Este es mi primo, por tanto... Pero primo de... Ay, primo que yo que estoy aquí, o primo de primo carnal. Primo carnal. Ah, el primo carnal, ¿eh? A las mamás y a los papás. ¿Y cómo se llama la Machu? María Jesús. María Jesús, sí. No de los muñecos, ¿no? No. Y los pajaritos tampoco. De momento no. Vale. María Jesús y... Y la Conchi. Ya pensaba que la acordeón. Oye. Bueno, y la Conchi. Ay, bueno, pues oye, ahora va en plan serio. Muchísimas gracias por participar. Mi catalán, ¿os gusta mi catalán? Home, et falta una mica d'entrenament, ¿eh? Hay que, vale. Bueno, vas por buen camino, ¿eh? El acento lo haces perfecto. Bon profit. Aviat ho faràs bé. Aviat tu faràs bé. Bon profit, bona tarda. Bona tarda. ¡Això en directo! Eso, muy buenas tardes. Este es otro. ¿Es catalán también tú? Catalán. Pero es el de antes, ¿no? El de María Jesús. Ese mismo. Perdón. Ya hemos hecho entrevista. ¡Ay, Catalunya! ¡Visca Catalunya! ¡Visca! No el Barça, ¿eh? O sí. Atlètic. Visca Atlètic! Bai, Atlètic zale guztioi. Apa Atlètic! Guazen bai, kepa junkeraren Atlètic abestia sartzera. ¡Ánimo! Aurrera, Atleti, hilari, hemen egongo gara irabazi arte. Aurrera, Atleti, hilari, que no me voy a casa, que me voy a San Mamés. Pachi no ha dormido porque sigue en el Peñón, y en la Rabasterra ya ha salido el sol. Lleva delgado pasa desde el día que nació. Desde el Golfo Norte canta su canción. Aurrera, Atleti, hilari, hemen egongo gara irabazi arte. Aurrera, Atleti, hilari, que no me voy a casa, que me voy a San Mamés. Pachi tuvo un sueño y una tarde lo cumplió. Se subió en el arco como un campeón. Un bocata de tortilla, pipas y porrón. Y la catedral cantaba su canción. Aurrera, Pachi, hilari,
hemen egongo gara irabazi arte. Aurrera, aurrera, Patxi, hilari, hilari, que no te vas a casa, que te vas a San Mamés. Aurrera, aurrera, Leti, hilari, hilari, hemen egongo gara irabazi arte. Aurrera, aurrera, Leti, hilari, hilari, que no me voy a casa, que me voy a San Mamés. Aurrera, aurrera, Leti, hilari, hilari, hemen egongo gara irabazi arte. Aurrera, aurrera, Leti, hilari, hilari, que no me voy a casa, que me voy a San Mamés. Aurrera, aurrera, Leti, hilari, hilari, hemen egongo gara irabazi arte. Aurrera, aurrera, Leti, hilari, hilari, que no me voy a casa, que me voy a San Mamés. Aurrera, aurrera, Leti, hilari, hilari, hemen egongo gara irabazi arte. Aurrera, aurrera, Leti, hilari, hilari, que no me voy a casa, que me voy a San Mamés. Aurrera, aurrera, Leti, hilari, hilari, hemen egongo gara irabazi arte. Aurrera, aurrera, Leti, hilari, hilari, que no me voy a casa, que me voy a San Mamés. Ai, bai, jaun Andreok, Cyborg Clip saio hau bukatzea errari dela. Zorionak saltzan, ez ahaztu sekula. Eta hemen izan gara, aste osoan Bermioko biztanleekin solasean eta batez ere galderak egiten eta zorion agurrak eskaintzen, nola ez, bideoklip eta guzti. Baina datorren astean ez jakin non izango garen. Ai, Gernika Lumon! Bai hoxe, Cyborg Clip saioa Gernika Lumoko herritarrekin izango da zorion agurrak eta bideoklipak eskaintzen. Bestirik gabe, aste buru ona pasadagizuela eta ea hor Gernika Lumoko txokoen baten ikusten garen eta zorion agurrak eskaintzen dituzuen. Musu handi bat eta datorren astera arte.